Ongi etorri partidara. Gogoratu hau ez dela erreala, bakarrik partida bat. Fitxen koloreak berdin dio, denak beste aldera heldu nahi dutelako. Bai, denak diren gizakiak bezala aurrera egiteko irrikitan daude. Haietako batzuk soilik atzera egiteko aukera eukinda. Partida hasten dute mugitzeko eta erabakitzeko askatasun osoz. Bakoitzak bere kontzientzia eta arrazoimena mantentzen ditu, bereziak egiten dituena. Haien zerizana. Euren ibilbideak gurutzatzean akordioak egin eta nebarrebak diren lez, badakizue. Fitxaskeak izan da, batzen dira. Ezberdinak baina helmuga berdinarekin konprometituak. Helmuga eraistea da, baina ez nahi zerbait fisikoa sari, baizik eta beste fitxa batzuen garapena galerazten duten ideia edo aurre iritziei buruz. Edota euren askatasuna mugatzen saiatzen direnak, beste gauzen artean. Aurrera egitea da, parean lekua ustea, besteek ere aurrera egin dezaten. Egoerak non erortzen badira ere, egun sentian altxatu eta aukera berria topatzen duten oholtzan. Baina, gogoratu, errealitatearekiko edozein berdintasuna, kasualidade hutsa da.